Ale, ez da, nio bazekiat musikaria izela, ez da? Eta hor da, musika itzen berko, jau, ez da, horrek harri egre bai dultzaina eta dana. Bueno, ni neok musikakin saltzero xamarra. Bueno, bizitzan, hainbat gauza itea tokatu izaiak, umetan, txistu ikaste ikasi nian ormeztin, eta Madria junitzenen txistu egotzen nian, Euskal Etxeko hainbat egunetan, San Juanetan, San Sebastian bezperatan, dola. Prestatzen duten egun berezi horietan, ez da? Eta, bai. Eta gero, noski Reala eta Atletik jogatzen ziren, bai. Orduan kalen egurra. Vale, egurra. Egurra ematea, no? Eta egun baten, deia abizue jaso genduan, Gorkaken errejun bertzela Madrida, diska bat grabatzea eta gure laguntza bertzela. Orduan, junta ginen kuadrilakok, eta beste txistulari batetani, eta ala junginen diskatzea grabatzea. Ez ensaioik eta ez ezer, zuzen. Zuzenian? Zuzenen. Jope, baya, eharra behitu. Grabaketa egin genduen, atotxako abokatuk lurperatu zituen egun berean, 1977. Gauza dek, hau txailatu ginenen, Juan Pardo Zola estudio baten grabatzen, da gu aldameneko gelan, hasi ginen gure grabaketa iten, diska hori grabatu genduen, emitxe zeugat, gaina ale bat. Bai? Aspaldiko, ade, baina emintxe zeok. La joia de la corona. Zeko gulariak. Eto? Kauen, zoz, eharra dizka, zenba kantu dode hor barruan. Hemen bi abesti. Gu grabatu genduana bat, eta gero beste bat zeok, errenderiko Andra Mari abez batzana. Kontutan euki behar dik, gure abesti hau, Eusko Gudariak, garai hartan iritsi zela 40 principaleseko 8. posturaino. Gaurko unen, ezinlik, sinizturein hori nola gertauliken, baina orduan, zehon egoerakin eta Euskal Herrik zeuken pixukin estatu guztiko jendeen bizitzan, Eusko Gudariak ere goraino juntzan. Eta nola juntzan? Osa, kolatu inzan, bakizu nola esartu zan horreaino edo nola izan zan hau? Bueno, nik ez dakit, arrazoik ez. Guke 40 principales entzuten gendula Madriden zerbait entzun barra zabalako, eta egun baten, Eusko Gudariak, eta orduan berako zoan da, gero, iotzen junuan, iotzen, eta 8. postuan iritsi ba. Bala, letxe. Gu flipa bingena. Zer bat urte, 40 urte? 40 urte. Bai. Jauen la ama, zu da kasu, kasta. Hola, bienvenidos a los 40. Vamos a hacer el repaso de la lista de la semana. Hoy, en el puesto número 7, Supertramp. Y pisándole los talones, en el puesto número 8 de los 40, Gorka Kenner y Alex Irizar con Eusko Gudariak. ¡Jope! Y Alex, ¡eharra historia, eh! Oblakoak entzuten da, ¿se pentsaten zenuten zue barrutikan? A beraz tu sinaten, abesti honekin? Bai, ikaragarri. Ikaragarri. Nabarmentzen, dek, arrezkoia bizimodu edona konponduta izan genduan. Ez da pesta bate. Ez da pesta bate? Ez genduan ikusi. Kau de la mar. Norbaitek eraman gozian, ez da? Ez diatuzte, asko egon zanik. Ez diatuzte. Bale, hori izan zan. Zenbat denbora ontzinaten 8. postuan, nola izan zan moela? Bueno, ia kontutan etzeukiat zenbat denbora neun ginen, baina borara etxo baten, da gero ia behin olatun gaine errepa guenduanen, beti gero beraldea eskat, eta bere bolara txaukitzean da, pasatzenen, ba. Bueno, nik ezke garai hortan enitzen, ez da, bizi, orduan pixka, eta arraro da, momentuetako gauzak errepikatzea, baina bueno.